sortuko ordezkariak, Bilduko ordezkariak ere egon ziren, eta nik uste normalizatuz joan dela, erlazio hori, baina publikoki behintzat, 2014an ez zuten gehiagin jakin nahi esan dezakegu. Eta gero, hori alde politikotik, eta baina gizartean eta nik uste asko, lotura handiagoa dagoela, batez ere azken urteetan, hori mugimendu independentista hasi den neurrian gehiagon dela. Nik uste haiek ispilu ezala gehiago ikusi dutela Kataluniakoa, batez ere nik uste garaia eta ekiteko moduak kointziditu egin dutelako, baina bai, Euskal Herriarekin nik uste pausoak eman direla, bere garaian ere gazta zati bat dokumentalarekin, hor nik uste hasi zirela pixkat, bi herrian hauen arteko erlazioak, eta gerora, nik uste gutxinaka, haiek ere joan direla ezagutzen, ala ere, esaten duana, nik behintzat bizi izan nuena da, haie lotura handiagoa edo gertutasuna handiagoa sentitzen zutela Kataluniarekiko, Euskal Herriarekiko baino. Baina urte batzuk barru atxikimendu hori gurekin handiagoa den. Dena den, badugula ardura bi aldeko harreman horiek ehuntzen jarraitzeko, eta tamalez, Aitor, denborari gabe geratu gara, dena den, hasieran genituen zalantza gehien horiek argitzen lagundu diguzula. Espero dezagun, hitz egiten dugun datorren aldian, gaelikoaz, aipatu alizatea ikuspegi, zertxo bait, baikorragoa eta ezain kritikoa. Dena den, Aitor Agirrezabal, naiz eta garako lankidea, kazetaria, mila esker, mundu bat herrirekin hitz egiteko tartetxo hartzagatik. Mila esker zuei. Mundu bat herri.